Irakasleek greba iragarri ostean protokoloa arinduko dute Ipar Euskal Herriko ikastetxeetan. Datorren ostegunerako greba deitu dute hezkuntza alorreko hainbat sindikatuk eta deialdi horren atarian COVID-19 aurkako protokoloa arintzeko urratsa eman du frantses gobernuak. Horren arabera, autotesta egin eta emaitza negatiboa bada, gurasoek sinaturiko agiria eskuetan klasera itzuliko da aurra. Beraz, aste bat baizik ez dute iraun guraso irakasle eta ikasleen kurtso sartzea zeharo baldintzatu duten osasun neurriek. Hego Euskal Herrian berriz, Osakidetzak irizpide berriak jakinarazi zituen atzo bertan, eta aurrerantzean umeek ez dute egin beharko 40 aldirik eta probarik ikasgelan positibo bat edo batzuk agertzen badira ere. Salbuespen bat egongo da, gaixo egoteagatik zaurgarriak diren umeak. Espainiako Osasun Publikoko batzordeak ere eman zuen hezkuntzarako aholku bat, joan den astean gomendatu zuen, gutxienez 5 ikaslek edo ikaskideen 100% positibo eman arte, ez isteko ikasgela bat, bada Nafarroak irizpide hori beteko duela esan zuen. Atzo zehaztu zutenez, inmunoezabatzea dutenek etxean geratu beharko dute zazpiegunean, gelan kasuren bat azaltzen bada, gainerakoek aldiz, joan egin beharko dute 5 positibo agertu arte. Arratsaldeon guztioi, azken egunetan bezalaxe goraldian daude datuak eta instituzioak egoerari aurre egiteko protokoloak aldatzen ari dira. Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailak abenduaren 28an eman zuen azken aldaketen berri, eta atzo Eusko Legebiltzarrean egin zuen agerraldian Gotzone Sagardui sailburuak jakinarazi zuen ezarritako aldaketa horietan beste moldaketa bat egin zutela. Soilik sintomadunak artatzeko protokoloa ezarri dute hain zuzen ere. Botiketan erositako antigeno testetan positibo emandakoek positiboaren berri eman behar zuten orain arte. Propio horretarako atonduta zegoen online baliabide bat erabili behar zuten, baina orain ez dute positiboaren berri eman behar ere. Horiek horrela, emaitza berresteko testik ere ez die egingo Osakidetzak. Hori bai irizpidea da positibo horiek guztiek barkatu egin beharko dutela, soilik sintomak badituzte edo zaurgarriak izateagatik, harta berezia behar badute izango dute pazienteek osasun sistemaren berrin. Probak egingo dizkiete gaixo agiria behar duten horiei ere. Oposizioko talde kontu hartu zioten gobernuak ez duelako, asmatu izurriaren 6. olatua kudeatzen. Esaterako Euskal Herria Bilduko legebiltzarkide Rebeka Uberak arnasa luzeko neurriak eskatu zituen egiturazkoak. Herritarrak ulertu ezinik, orain eurak egitea eskatzen zaizkien kontuak zergatik egin behar duten, orain arte ezin zutenean egin. Zeren begira, herritarrei hasieratik esan baldin bat zitzaien testak egin alzutela, herritarren eskura jarri izan baldin baziran, hasieratik hainbatetan esan dugun bezala antigeno testak, herritarrei instrumentuak eman izan balitzaie prebentziorako, horrek lagunduko zuen osasun sistema ez samatzea asintomatikoekin. Eta sintomak dituztenek eta gainerako gaixotasunak eta premiak dituztenei, Osakidetzako kanalak eta ateak irekita mantentzea gainerako gaixotasunekin egiten den bezala, besterik ez. Baina nola hasieratik ez den egin, orain normala herritarrak haserretzea. Hain zuzen ere, Eusko Jaurlaritzaren iragarpena Espainiako Estatuko gobernuburuak eginiko azken adierazpenen harira dator. Pedro Sánchez presidenteak atzo jakinarazi zuenez bere gobernuak asteak daramatza COVID-19 bilakaerari aurre egiteko plan bat lantzen. Horren arabera, koronavirusa gaixotasun endemiko gisa tratatuko da eta ez pandemia gisa. Bestaldetik, COVID-19 bueltakoak alde batera utzita, gizarte arloan atzo goizean, 38 urteko emakume baten gorpua aurkitu zuten, Zaingoak eta suhiltzaileek Tuteran, Iruña pasalekuko etxe batean. Labanaz egindako zauriak zituen hilotzak eta indarkeria matxistaren biktima izateko zantzu guztiak. Sare sozialetan gertaera gaitzetsi dute hainbat erabiltzaileek eta hilketa matxista bat izan dela baieztatuko bada, 2022an Euskal Herrian hilduten lehena litzateke. 2021 urtean 5 emakume hil zituzten eta 2003 urtetik jada 112 dira eraildako andreak. Ostera iparraldera salto eginda Irungo Harrera sareak jakinarazi duenez, 20 urteko migrante bat zauritu eginda Gipuzkoa eta Lapurdi arteko muga inguruan. Frantziako poliziarengandik ihes egin nahian zebilela.
Zehazki azaldu dutenez, Lapurdira pasatzeko ahaleginetan ari zela gertatu zen ezbeharra. Gaztea larun bateko ordu txikietan saiatu zen muga igarotzen. Frantziako poliziak ordea eragozia egin zion aurrera egitea, eta gazteak ihes egin zuen orduan Irunera bidean atzera ere. Ihesean zela trenbidera iritsita migratzaileak istripa izan zuen eta femurra hautsi. Eta istripu ez lan esparruan, eraikuntzako langile bat hilda Gasteizen Olariztu auzoan. Langilea 57 urtekoa aldamiotik erori da eta osasun langileak iritsi direnerako hilda zegoen. Osalan ikertzen ari da zer dela eta erori den. Comisiones Obrerasek azaldu duenez, LAR Servicios Auxiliares a la Construcción enpresako langilea zen. Construcciones urrutiak azpikontratutako enpresa bat alegia. Labek azaldu duenez, aurten lanean ari zela hildako bigarren langilea da Gasteizkoa. Sindikatu horren beraren zenbaketaren arabera, 2021an gutxienez, 62 lagun hil ziren beharrean ari zirela, 2020an baino 15 gutxiago, baina pandemia aurreko urteetan baino gehiago. Ordea, eguneko lerroburuekin bukatzeko, kiroletan, herrialdean sartzeko inprimakia Novak Djokovicek gezurrik esan alzuen ikertzen ari da Australiako polizia. Tenislariak abenduaren 16an COVID-19arekin kutsatu zela deklaratu du txertoa hartu ez izana justifikatzeko. Nahiz eta abenduaren 17 eta 18an zenbait ekitaldi publikotan izan zen. Gainera hegaldia hartu aurretik azken 14 egunak Serbiako etxean eman izana ere deklaratu du kirolariak, eta hori gezurra delakoan da Australia. Marbeian izan baitzen entrenatzen. Izan gezurritzan akats Australiako migrazio ministroak eskuan du jokalariaren bisa berriz ere bertan bera uzteko aukera, eta baliteke ikerketa honen emaitza baliatzea hautsak harrotuko lituzkeen erabaki hori justifikatzeko. Eta eguneko lerroburuak horrela beste kontu bat lehen mailako arreta gainezka dago. Ez da berria eta haserre dira sindikatuak horregatik osasun arloan gehiengoa osatzen duten, ELAK, SATXek, LABek, Comisiones Obrerasek eta UGTek egoera salatu eta protestarako deia egin dute. Hala, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hiriburuetan mobilizazioak iragarri dituzte hilaren 23an Domekan, goizeko 12an lehen mailako arretaren kolapsoa eta ospitaletako arretaren gainkarga salatuko dituztela adierazi dute. Bada gatazka izpide gurean izan da gonbidatu nagusi gisa Arkaitz Herreros, ELA sindikatuko Osakidetzako arduraduna entzun dezagun. Orain pandemiaren ondorioz ikusten ari gara zein egoeratatik gatozen, ez? Egoera hau, adibide moduan 2019an 3 greba egun deitu genituen lehen arretan salatzeko bereziki egoera oso larria zela. Beraz hor ikusten da egoera nola estrukturala den, eta orain pandemiarekin ikusten da nola guztiak estandu duen. Atzoko egunean berriz zeneko Paskual sindikatuko Osakidetzako ordezkaria izan zen gurean, eta halaxe eslatu zuen berak bizi duten egoera. Bueno, pues egoera definitzeko erabiliko nuen hitza kolapsoa izango da, ez? Kolapso totala lehen arretan, eta lan karga desbordaturik eta erabiltzaileok behar dugun arreta emateko baliabide eza. Pertsonal eta inbertsio falta ikaragarria eta egoera oso larria da baita ere espezializatuan. Ospitaleko presio asistentziala izugarria da, eta guzti honi erantzuteko Eusko Jaurlaritzak errezeta bakarra da langileak esprimitzea, ez? Eta, ikusi dugu langile eventual prekarioak maltratatzen dituela, kaleratu eta gero langile jubilatuak lanera deitu, edo praktikan daudenei lana debalde egitea eskatu. Ez guztia onartezina da, eta 2 urte ondoren fisiko eta mentalki oso ikututa dagoen plantilla puntilla ematea da erabaki hau. Izan ere, sindikatuen arabera langileek ez daukate denbora nahikoa eguneko bete beharrak egiteko. Hala, lantaldeak indartzea proposatu dute eta beharrezkotzat jo dute, Osakidetzaren aurrekontua handitzea Europako Batasuneko batez bestekora heltzeko aiara horretan. Osasun arloan gehiengoa osatzen duten sindikatuek mobilizazioak egingo dituzte urtarrilaren 23an Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan. Hala, sindikatuek mobilizatzera deitu dute batik bat Osakidetzako egungo egoera egiturazko arazoa dela zaratzeko, egoera konpontzeko berehalako neurriak eskatzeko eta behin-behinekotasuna mugatzea exijitzeko.
Sindikatuen ustez gainera egongo egoera ez da izurren ondorioa, egiturazko arazoa baizik, eta horrez gain nabarmendu dute, osasungintza publikoa eraisteko estrategia programatua aplikatu dela azken hamarkadan. Halaber, ohartarazi dute beharginek ez daukatela denbora nahikoa eguneko beharrak egiteko agendak itota baita euskate. Izan ere, gastigatu dutenez, egiturazko arazoak konpontzen ari dira Osakidetzako profesionalen esfortzu pertsonalarekin. Horiek horrela urtarrilaren 23an, igandea goizeko 12etan egingo diren protestetan, sindikatuek adierazi dutenez, lehen mailako arretaren kolapsoa eta ospitaleetako arretaren gainkarga salatuko dituzte. Egoera hori gainera Osakidetzako langilei ez ezik, herritarrei eta eragilei ere eragiten die. Horregatik mobilizazioetan parte hartzeko deia egin dute. Eta lan arloan murgilduta aipatu dugu ez beharra, eraikuntzako langile bat hilda Gasteizen, Olarizu auzoan da beraz, esti lanago lankidea. Alaxe da bai, eguerdion Gasteiztik, Osalan ikertzen ari da 57 urteko langilearen heriotza. Olarizu auzoko eraikin lan hauetan gertatu zen ezbeharra atzo eguerdian. Langile aldamiotik erori zen eta osasun zerbitzuak iritsi zirenerako ezin izan zuten ezer egin. Urrutia enpresak azpikontratatutako enpresa batean lanean ari zen hildako langilea. Langile bat hilda Olarizu auzoko obretan aldamio batetik erorita. Ezbeharra astelehen eguerdian gertatu da Olarizu hiribideko eraikin baten fatxadako obretan lanean ari zela. Larrialdi zerbitzuetako anbulantzia bat bertaratu da, baina ezin izan dute langilearen bizitza salbatu. Behargina azpikontratatutako enpresa batean ari zen lanean. LAB sindikatuaren datuen arabera, 2021 urtean zehar Euskal Herrian 72 langile hil ziren lan istripuz, horietako 7 Araban. Gaurkoa, 2022an Araban gertatutako lehen lan istripu hilgarria izan da, bigarrena Euskal Herrian. Gaiz aldatuta Espainiar gobernura begira lan erreformaren proposamena jokaleku politikoan dago egun, eta Espainiako gobernu osatzen duten alderdiak, PSOE eta Unidas Podemos, bilera ugari izaten ari dira Kongresuko beste alderdiekin. Euskal Herrikoak eta Kataluniakoak lehenetsi dituzte harremanetarako, baina oraingoz ez dute argitara atera inolako akordiorik. Egoera horri erantzunez, Inés Arrimadas Ciudadanoseko presidenteak bere alderdiaren babesa eskaini dio Espainiako gobernuari. Azaldu duenez separatisten xantaiaren eraginez erreforma are gehiago okertzeko arriskua ikusten du eta horregatik egin du eskaintza. Ciudadanosek 9 parlamentari ditu Espainiako Kongresuan eta haiekin 174 lirateke erreformaren aldeko bozak. Gehiengoa lortzeko behar diren 177 bozak oso gertu lituzke Espainiako gobernuak, baina kide bat gehiago beharko luke gutxienez abstentziora jotzeko prest legokeena. Norabide horretan Marta Vilalta RZ-ko bozeramaileak onartu du erreforma negoziatzeko prest daudela, baina egun idatzita dagoen bezala ez dela nahikoa. Benegako bozeramaile Ana Pontonek aldiz, jarrera irmoagoa erakutsi du, eta haren ustez hankasartze historikoa litzateke lan erreforma onartzea. Gauzak horrela egunotan lan erreformaren inguruko adierazpenak egiten dabiltza Euskal Sindikatuak gaurkoan esaterako elak egin du prentsa aurrekoa. Bertan sindikatuak EAJ eta Euskal Herria Bilduri eskatu die lan erreformaren aurka bozka dezatela negoziazioi berriro ekiteko. Espainiako gobernuak Comisiones Obreras, UGT eta CEOrekin hitzartu duen lan erreformak hobekuntza txiki batzuk baino ez ditu ELA sindikatuaren esanetan. Eta horrez gain hobekuntza horien truke langileek neurri kaltegarriak izango dituzte. Gaur goizean ELAk agerraldia egin du eta bertan Peio Igeregi ELAko negoziazio kolektiboko arduradunak eta Mitzel Lakuntza sindikatuko idazkari nagusiak hitza hartu dute. Igeregik hitzartutako lan erreformaren analizia egin du eta bere esanetan ez da lan erreformarik egongo. Gainera, gogoratu duenez, 2010ko eta 2012ko lan erreformek batik bat kaleratzeak merkatu eta erraztu zituzten eta estatuko hitzarmenei lehentasuna eman zieten. Eta egungo akordioak elementu nagusi horiek mantentzen dituela deitoratu du Igeregik. Ez dago indargabetzerik, ez dago elementu okerrenen indargabetzerik ere ez. Eta gure ustez hau da lan erreforma honen emaitzarik okerrena.
indargabetzeko aukera bera lurperatu egin dutela. Elak ohartarazi du gainera elkarrizketa sozialen mailan estatuko sindikatuek bakarrik parte hartzeko aukera izan dutela. Era berean, sindikatuak berretsi du COE patronalaren parte hartzerik gabeko negoziazioa dela aldaketa sakonak egiteko aukera bakarra. Horiek horrela laguntzak EAJ eta EH Bilduri eskatu die lan erreformaren aurka bozka dezatela, negoziazioei berriro ekiteko. Guk esatzen duguna da, alderdi soberanisten papera izan behar dela indargabetze hori bizirik mantentzea. Eta horretarako ezetza eman behar diote dekretu hori. Hain zuzen ere, bide emateko aukera horri. Horregatik elak murrizketen kontra egiteko mobilizazioen beharra baieztatu du. Izan ere ezinbestekoa iruditzen zaio sindikatuari negoziazioa zerotik hastea, patronalaren parte hartzea barik. Labek ordea atzo hartu zuen hitza eta sindikatuaren ustez, oraindik ez da beranduegi Espainiako gobernuak bultzatu nahi duen lan erreforman eragiteko. Proposamenaren zehaztasunak jakinda, enpresari elkarteen garaipen bat dela iritzi dio, eta ez dela egon kontra erreformarik Aiara Durreta. Lab sindikatuak agerraldia egin du lan erreformaren analizia egiteko eta sindikatuak emango dituen hurrengo urratzen berri emateko ere. Bertan sindikatuak berretsi du ez dela egongo ez kontra erreformarik, ez indargabetzerik, ez lan harremanen modernizaziorik. Eta Hego Euskal Herrian esparru propio baten alde lan egingo duela azaldu du sindikatuak. Gainera, Garbine Aranburu Labeko idazkari nagusiak azpimarratu du euskal langileak ez daudela ordezkatuta elkarrizketa sozialen mailan. Madrileko elkarrizketa sozial horretan ez gaude ordezkatuak Euskal Herriko langileak, ez gaude ordezkatuak Euskal Herriko gehiengo sindikalak, eta argi eta garbi esan behar duguna da akordio horrek ez diela erantzuten gure aldarrikapenei. Eta guk gure ustetan eta sindikatu moduan pentsatzen duguna da gure kontrako jarrera irmo azaldu behar dela, erreformaren kontrako jarrera hori irmoki azaldu behar dela. Bestalde, Aranburu gogora ekarri duenez, urtarrilaren 27ko mobilizazioa deitu dute lan erreformaren eta pentsioen erreformaren aurka. Eta ez du baztertzen greba orokorrera iristea. Izan ere, adierazi duenez, murrizketa ziklo batean dago euskal gizartea, lan eta pentsio erreformak eragindakoak eta Europako funtsei loturikoak. Ez ditu datak eman, baina berretsi du egoerak eskatuko duela. Elarekin gainera harremana etengabekoa dela esan du eta egoerak behartuko dituela. Era berean, Galizia eta Kataluniako sindikatuak bidelagun nahi dituela nabarmendu du Aranburuk. Bestelakoan inguru giroari helduta azken honetan polemika sortu dute Alberto Garzón Espainiako ministroak egindako adierazpenek. Etxalde erraldoien eredua kritikatu baitu. Espainiako datuak aintzat izanik, ia 70.000 txerri ustiategi intentsibo daude bertan, horietatik 3.000 inguru makro etxaldeak direlarik. Proportzionalki mundu osoan txerri gehien dituen herrialdea da Espainia, 32 milioi txerri baino gehiago baitaude eta biztanleria 57 milioikoa da. Gurean berriz, Euskal Herrian, etxalde handiena Nafarroan Kaparroson dago. Guztira 8.000 esne behi daude eta talde ekologistek hainbatetan salatu dute inguruko lurra eta urak kutsatzen ari dela. Kutsadura zantzu arriskutsuak eragin ditu Arago ibaian Kaparrosoko makrobeitegiak. Egitura erraldoia kudeatzen duen Valle de Dieta SCL-ek bere gain hartu ditu inguruko landa lursaiak zabortegi gisa erabiltzeko eta azpiegituraren aurka agertu dira Kaparroso, Marzilla eta Lesbeseko hainbat eragile eta herritar. Greenpeacek adierazi duenez, pixor isurketa masiborrek kutsatzaile honen errekandiak eragiten ditu eta horrek inguru giroan sortutako kalteak azaleratu. Javier Txarral Alnus Marzillako kidea da.
Este tipo de instalaciones se procesan los purines de sus vacas y también no solo los purines de sus vacas, sino residuos orgánicos que vienen de otras partes de la comunidad y no solo de la comunidad, también de todo el estado. Animalien gorotzak oso aberatsak dira nitratoetan, eta industria abeltzaintzan bezala kantitate handietan ekoizten direnean, eta lurretan kontrole gabe isurtzen direnean lurzoruentzako eta urentzako pozoi bihurtu daitezke izaki bizidunengan kalteak eraginez, pertsonengan barne. Se produjeron unas cascadas de unos vertidos, no sabemos muy bien de qué, y entonces bueno, saltaron las alarmas y a partir de ahí pues se empezó a estudiar y analizar el asunto y ver en qué medida la afección, hasta dónde llega la afección. Azterketa horrek erakutsi du Aragoi ibaikurak nitrato eta bestelako gaien neurri esanguratsuak dituela eta arrisku mailatik gertu dagoela uraren kalitatea. Ibaiak garrantzi handia izan du eta badauka eskualdeko herritarrengan. Kutsadurak eta ustiaketa ereduak ere eragin handia dute tokiko ekoizle txikiengan. Hala ere baikor dira eskualdean ikusten baitute herritarrak kontzienteak direla ekoizpen txiki, jasangarri zein ekologikoen onurez. Que no beneficia a nadie y bueno, yo creo que tiene fecha de caducidad porque no hay quien soporte la macroexplotación tanto de animales como de la tierra, ¿no? Elikadura burujabetzak landa garapenarekin zerikusi zuzena du, landa eskualdeak elikatuz eta berastuz sistema egonkor eta jasangarrian. Pues creo que es hacia donde tenemos que ir, ¿no? Que hacia un sistema agroecológico que los propios productores y productoras pues decidan sobre cómo van a producir y sobre cómo lo quieren vender. Makrobeitegiak aldiz kolokan jartzen du lurren kalitatea, eta horrek arriskua du tokiko ekoizleentzat. Horregatik azpiegitura erraldoiaren aurka agertu dira ere. Erakunde ekologistak oso kezkatuta agertu dira Valle de Oieta enpresaren delitu jokabideagatik eta azken isurketengatik ingurumenean kalte larriak eragin baitituzte. Gobernuari eskatu diote haren esku hartzea. Testuinguru honetan Nafarroako gobernua makroetxaldeen ereduen kontra azaldu da eta gehienez 1250 abelburura mugatzeko araudia laster aterako dute parlamentuan kaparrosokoa ez handitzeko eta halakorik ez errepikatzeko. Nafarroako gobernua izan zen lehenengo erkidegoa eta momentuz bakarra ustiakuntzaren tamainak eta distantziak mugatzen. Hezkuntza itunari begira berriz, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoarako ardatzak mahai gainean jarri ditu Elkarrekin Podemosi koalizioak. 80 proposamen berdintasunezko Euskal Eskola Publiko Integral baterako izeneko dokumentua aurkeztu zuen atzo, hain zuzen ere Miren Gorrotxategi Eusko Legebiltzarreko bozeramaileak eta Iñigo Martinez parlamentariak azaldu zutenez, diskriminazioari aurre egiteko eta ikasleak euskalduntzeko tresna eraginkorra izango den, hezkuntza eredu hobea lortu nahi dute, eta horretarako proposatu dute 10 urtean itunpeko ikastetxeak publiko bihurtzea, eta euskara ardatz hartuko duen irakaste eredu bakarra ezartzea besteak beste. Proposatzen dugu baita ere, noski sexuagatik segregatzen duten zentroen ez inolako subentziorik ematea eta proposatzen dugu baita ere prozesu bat zabaltzea nahi duten zentroek publifikatu ahal izateko. Uste dugu baita ere eskolak daukan papera, daukan funtzioa gure gizartea, gure umeak euskalduntzean ezin bestekoa dela. Eta jakin badakigu eta horrela gainera frogatu da, gaur egungo ereduek ez dutela behar bezala erantzuten helburu horri, euskalduntzaren helburu horri, eta beraz berrikusi beharra dago beti kokatuta euskera ardatz nagusi bezala, eskola plurilingüe batean izan beharko litzatekeena, euskera ardatz bezala, azkenean B2 maila eskuratu ahal izateko bigarren mailako hezkuntza bukatzen danean. Nafarroan ere lehen urratsa egin dute hezkuntzaren alorrean hitzarmen bat lortzeko bidean, PSNek, gero Abaik Alduk eta Ezkerrak sinatutako
Gobernu itunean jasotako helburuetako bat da, hezkuntza ituna, eta Maria Txibite lehendakariak atzoko gogorarazi zuenez, lehenbailen jarri nahi dute martxan prozesua. Eskola kontseilua arduratuko da itunaren zirriborroa ontzeaz eta horren ostean, testua Nafarroko parlamentura igorriko dute, taldeek horren gainean eztabaidatu eta botoa eman dezaten apirilerako bukatua nahi dute. Un pacto que se encuentra recogido en nuestro acuerdo de gobierno, en nuestro acuerdo programático, con el objetivo de reforzar la estabilidad legislativa y normativa del sistema y otorgar un perfil prioritario a la educación pública de nuestra comunidad. Con la consecución de un pacto social por la educación, ¿cuál es el objetivo principal? Pues lo que se pretende es dotar al sistema de una estabilidad normativa que permita avanzar hacia un modelo decisivo de calidad. El fin principal del pacto educativo es garantizar ese derecho constitucional y estatutario a la educación bajo los principios de equidad, calidad y corresponsabilidad, con la participación del conjunto de agentes educativos, para que Navarra sea en todo momento una comunidad cohesionada, tanto en lo social como en lo territorial, y un referente a escala nacional e internacional de innovación educativa y de modelo de servicio público. Eguneko albistekin bukatzeko berriz, kiroletan, herrialdean sartzeko inprimakia Novak Djokovicek gezurrik esan alzuen ikertzen ari da Australiako polizia Iker Aginaga. Herrialdean sartzeko inprimakian Novak Djokovicek gezurrik esan alzuen ikertzen ari da Australiako polizia. Pazifikoko herrialdera sartzeko txertoa hartu izana edo txertatzetik salbuetsita egotea justifikatzen duen arrazoiren bat izatea eskatzen du Australiako gobernuak. Tenislariak aurkeztutako mediku txostenaren arabera, abenduaren 16an kutsatu zen, eta horrek justifikatuko luke txertoa hartu ez izana. Aldiz, Serbiako legeak esartzen duenez, koronavirusagatik kutsatutakoek 14 egunez egon behar dute etxean bakartuta. Eta jokalaria bere herrialdeko tenislari gazteekin egindako ekitaldi batean eta argazki sesio batean izan zen gutxienez, abenduaren 17 eta 18an, kutsatu eta hurrengo 2 egunetan. Horrez gain, Australian sartu aurretik bidaiari guztiek bete beharreko inprimakian deklaratu zuen urtarrilaren 5ean hegaldi hartu aurretik, azken 14 egunak bere Serbiako etxean izan zela, eta horixe egia den ari da ikertzen Australia. Izan ere, hainbat komunikabideek kaleratu dutenez, txapelketa prestatzen eman zituen egun batzuk Espainian, Marbellan hain zuzen. Izan gezur izan nakats, Australiako migrazio ministroak eskuan du jokalariaren bisa berriz ere bertan behera uzteko aukera, eta baliteke ikerketa honen emaitza baliatzea hautsak arrotuko lituzkeen erabaki hori justifikatzeko. Momentuz herrialdean sartu ahal izan da aske, Melbourneko epaile baten aginduz, eta Australiako irekia jokatzeko entrenatzen ari dela publikatu du jokalariak sareetan. Bada, astearteko kontuak horrela, J. Martina taldeak kaleratu berri duen gazte baten ametsak bideokliparekin agurtuko zaituztegu gaur. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzen aldiro 11.atarian ondo izan eta bihar arte. Jaio naiz baina zein da nire lekua, handiaren izua, norena da mundua. Jaio naiz baina zein da nire lekua, handiaren izua. Jaio naiz baina zein da nire lekua, handiaren izua, norena da mundua. Jaio naiz baina zein da nire lekua, norena da mundua.
Pirnikiki pipirrik, krikitik, pititi tirtilli, txiliti pititikin... Nik txiliti. Pititi frigitikin? Pipirikin? Bi txiliti,